Dakigunetik, behintzat Abadiñon gertatu zana, Abadiñoko udaleko bi langile, errepresaliatu iabiezela. Eta bata, zura ikite, Luzi hori, ez dotzien itzi berriro sartzen udaletzeko langile moduen, eta baita ere Iturralde bati, nago goratzen oraina izenaz. Iturralde bat ere, basozaine... Antonen osoa? Bai. Eta ari ez dotzien itzi sartzen, ezta? Ja. Zer gertatzen zen hemengo udaletze frankistarekin ba? Ikusi ezin joan, erreuroan, ikusi ezin eta amorru edo... Claro, mi pasa joan. Luego, frankista joan Franco sartu gino lehenu bazo zen tradizionalistak, bazinta ikarrez eta korren edetatu. Eta horre, azizua zen kolaboratzen frankistakin. Eta orduen semiak hau izian. Norzan niz ezara. Semi gazte, hogei urteaz edo hilitzian. Egu represioen buruz jekian zapaldute, eta bat errementen joan eta zerbe bat egin. Azabide abizena jokan Saltein. Hipolito Saltein. Gero horti etorri zoan herrien baian bastante eztabaida represioek eta orduan zelan botaten zen golpiek utzien, ez duzu, itxengo zuen, horrezti itxengo zuen. Ni mutikotan akortu zeukate, mutikotan, 10-12 urte dekazela. Gu etzien ez dut berbasko gerra buruz, ni bastante azkarren etxoan da. Sosa pasatzu zuen herri zen, horre naparrena izuz. Dana, naparrena, ja, nobea amabi urteaz ez dute gure, gure zer guzaba. Animali errada egote gozu zer egituko. Horan, horan pasatzu zuen.